Gostako fura hogasunak lau mila eta irudogita amar milioi euroko bilketa likidorekin itxizuen bimila eta amazazpigarren urtea. Hau da, aurreko ekitaldian baino, lareun eta irudogita iru milioi gehiago. Potzentaian, euneko amaika koma iru gehiago. Batipat, bi arrazoi hauek azpimaratu neko nituzke gaurko honetan. Aldeotetik, ekonomiaren indartzea. Eta besta aldetik Euskal Autonomia erkidegoko erakundeen eta Espainiako gobernuaren artean kuporen inguruan lortutako akordioa. Hoiek izan dira gure ustetan nagusiki bi arrazoi nagusienak horrelako zenbaki baten aurrean. Garbi dago, ekonomiak, ekomearen ekonomiaren bilakaerak azkenengo urte hauetan, izuezko bilakara e, izan duela, hortxe dauzkagu datu makronomikoak, hori ben eta berriro agertzen da e, guk enpresiakin enpresekin izaten e, ditugun e, elkarrizketetan, gipuzkoako ekonomia indartzen ari da. Eta gainera, ez amara dukat, e, askundeak e, eragin zuzena e, izan duela zergan nagusi gehienetan. Eta horrek ere argi uzten du, gipuzkoako foru adundiak, ekonomia sustatzeko egiten ari den apustua bide honetik doala